Ze balorazio dut partidu? Eharra, esan duzun bezala, partidu zaila, banekin Lugon jokatzea zaila dela, eta baiek ere beharra zuten irazteko, eta taldean lana oso ona izan da, eta azkenean 3 puntuak etxa doaz. Imanol lesioa, gero 10 geratu, eta ere taldeak aurpegia eman du, eta ez dakiztu nire zuen. Bai, talde honek beti aurpegia emate du, eta esan duzun bezala, Imanol lesioa, txartel gorria, baina lanakin garaipena etxea. Eta gola? Bai, gola, azkenean. Pozik, golangatik, baina gehien bat, lasaitasun hori lortzea ez, azkeneko momentuan, da partidua ja erdia usteko gola izateagatik. Garaipen hori konfiantza bat izue? Bai, konfiantza eta hain beste partiduak abertzeite duten gure etxaiek, baina gure lana ina eta aurrea.